Eta bestela, ba, eh, arlo sozialen adibidez pausoka e, eh, proiektua ezagutu dugu baita ere, eta iru izan zait, eh, arlo horretan gipuzkoak apustu berezi den barduela. Ez? E, eh, ikuspegi soziala eta ekonomikoa txartatzen ditugun neurrian, aurrera egingo dugula gizarte bezala. Bueno, e, urritako alkate moduan lehenik eta bine eskerrak eman berrean aurkitzen gara foro aldundiko gaur unitara etorri den ordezkaritzari, aldun nagusitik arasi, Markel Olano eta berarekin batera etorri diren bi diputatu, bai Maite Peña gizazte zerbitzuetako e, diputatua eta baita ere inoa izpuru, garapen ekonomikoko edo diputatua, eta bi gai horiek, bi, bi alor horiek kontuten izan berrian agusiki, bai behar sozialak edo zerbitzu sozialak, bai garapen ekonomikoren inguruko hainbat bisita egin ditugu, eta gure dutik eskerrak eman, gertutasun hori, erakunden arteko gertutasun hori, beste bine erakustagatik.